Nola bai badute alako, hauskotasun hortan alako lotura bat, ezta? Bueno, ez dakit, igual esango dezuete zerta da tortxeliko lako erretolika luzerekin. Asuntoa, bueno, nik pixka bat adierazien nahi nuen badirela liburu batzuk atrilean irakurri behar direnak. Eta bandik ere irakurtzen dira atrilean. Beste batzuk mailan, eserita, lasai, patxadakin, gauza serioak dira, eta liburua irakurri behar da, behar da bezala. Beste batzuk, mesanotxean ematen dira. Edo erabiltzen ditugu gure bizkarzauroan autobusen irakurtzeko. Badaude baita ere komunean irakurtzeko bereziki direnak. Poesiak eta marmen. Eta, hau ez dakit nik izango nuke dala liburu bat egutegiaren atzekaldean joan litekena. Gari batean badakizu egutegiak egutze zituzten atzekaldean alako ipuia pixka luzi xamara dira, hortarako, baina horrelako zerbait izango litzake. Edo nahi bali maizue, alako elkartzen geranean bazkari bat egiteko, afari bat egiteko, edo lagun artean, edo txikito batzuk hartzeko, baixordi batzuk hartzeko garaian, kontatzen diren ipuiak izango diratekela. Neri gustatuko litzaidake, hemengo ipuiak gero noizbait irakurri dituenak berriz kontatzea. Hortarako, nik uste hortarako ipuiak direla. Azkenean ipui bakoitza laburtu liteke kontakizun bat bezala, eta benetan hori gustatuko litzaidake. Norbaitek beste bati, gero, txiriko gidatzi dik alako libo ipui bat, esaten duna, Bueno, hortan utziko dago, nik uste gehiago luzatu beharrik ez dagoela, eta hoxe izango litzake nola bai, liburu honen aurkezpena.